Goizeko 6:00, Benu tenplua. Imajina nezakeena baino ere ederragoa da. Elio jauna? Elio jauna! Momiak eta kakalardoak. Goizeko 8:13, Beverly Hillseko institutua. Pinguinoak salbatzea inoizko lanik latzena izan da. Itxura dotoreko hegazti horiek baldar hutsak dira izan ere. Bai, eskerrak Artikoko dendagune txiki hura aurkitu dugun itzuleran, bestela egitekoa bera ere hutsean geratuko zitzaigun. Bai, horixe. Bitxi dendatxo hartan erositako eraztunak denei erakusteko irrikatzen nago. Hara. Oh! Clover! Zer? Oh, gaztetxo eskuzabal sariketa galdu dugu. Baina karitate dantzaldirako garaiz iritsi gara. Zuek ere gauza bera pentsatzen, neskak? Eskolako ospetsuen aukeratzeko beste lehiaketa batean parte hartzea? Ez! Eraztun berria erakusteko aukera aparta daukadala. Superafainki dendara noa oraintxe. Ze kolorek nabarmenduko du ondoen eraztun hau? Gauza batzuk ez dira sekula aldatzen. Entzun ikasleok, aurtengo gaztetxo eskuzabal saria Mandirentzat. Oh? Mandi gaztetxo eskuzabalena? Asteburu bat eman kanpoan eta mundua zeharo erotu da. Ah? Zu zara ero bakarra hemen. Nik aise irabaziko nuela sinetsi nahi ez izateagatik. Kontua da neu naizela institutuko eskuzabalena. Noski nire 10 kilateko errubia emango dudala agintzeak ere lagundu dit apurtxo bat. Argi iturria ere jarri diozu? Distiratsua, ez da? Zure eraztun purtzil hori beste nonbait erakutsi beharko duzu, Clover. Baita zera ere! Bosta axola niri lehiaketa penagarri hori, eta zure eraztuna berdin. Ene, eraztuna sutan jarri zaizu. Inbidiaz amorratzen zaude akaso? Ha? Dantzaldira arte, galtzaileok. Kendu! Aizu! Nik hartuko dut. Ez, neuk hartuko dut. Izan ere, neu naiz gure institutuko eskuzabalena. Eskuzabaltasunaren kontu hau ez da sekulakoan bukatuko. Hm? Oh! Begira, Mandiren eraztuna da. Aizue, txabola hori ez al zegoen zelaiaren bestaldean duela 5 minutu. Clover, zertan ari zara? Tira, probatzeagatik ez da ezer gertatuko. Aizue! Lehentxeago ohartarazi behar zenigun, Alex! Oh, primeran, une egokian jausi zarete andereñoak, ulertzen? Jausi. Bai, tamalez ulertu dugu, Jerry. Kontxo, film hau ikusi gabe neukan. Tira, ikusi duzu ba. Oh, egundoko suspensea. Zinera etortzekotan, krispetak eta burkoak ekarriko genituen. Eta film hobeak. Hau ez da filma, neskak. Irudiok Benu tenplukoak dira, momien hilobikoak, eta irakasle hori benetan desagertu da, hala dio bere laguntzaile Ian Flemishek. Basamortuan zebilen madarikazio bati buruz marmarka. Oh, benetako madarikazioa? Badaukagu horren aurkako lantresnarik, Jerry? Ez larritu, Alex, madarikaziorik ez dago. Gu espioiak gara, egiteekin aritzen gara. Ez gabiltza Santa Clausen bila. Bai, noski. Santa Claus desagertu da? Txantxetan nenbilen. Ondo asko dakit Santa Claus seguru dagoela Europa iparraldean bere egurrezko etxolan. Eta behin hori argitu ondoren, zatozte mesedez zuen lantresnak hartzera. Honako hauek eramango dituzue. Laser Espainietakoak, haize zirimola laka potoan, eta tresna berri bat, turbopala 2-0. Ah, eta zera, liburu hau antzinako Egiptoko misterioz. Oh, ze zarata lakarra! Unibertsitatean erabili nuen. Hori bai txiste ona, Jerry. Ez zen txistea. Ene, barkatu. Au! Goizeko 10:15, Oxfordeko Unibertsitatean. Erreaktore subatomikoko aire presioak ez al dizue burrunba sortu belarrietan? Bide batez entzun, Clover, hobe duzu Mandiri deitu eraztunarena esateko. Arrazoi duzu, Sam, baina zuzen jokatzea zeharo amorragarria da batzuetan. Kaixo, Mandy, Clover naiz. Gauza bat esateko deitu dizut. Clover! Ez dakit zergatik deitu didazun, baina mesedez, utzi libre nire telefonoa. Krisialdi betean nago, eraztuna galdu dut! Oh, itzel, orain nola egin behar diot oihu Mandiri? Gero egingo diozu, orain goazen. Oh. Hau leku lazgarria. Bai, nor ote dekoratzailea, Dracula? Arratsalde on, andereñook. Barka izutu bazaituztet, mahukatako bat galdu zait, hemen egon behar du nonbait. Agian badugu laguntzerik. Bupeko espioiak gara, ni Sam naiz eta hauek Clover eta Les eta zu Ian, ezta? Ongi etorri Oxfordera. Jerryk esan dit zuek lagunduko didazuela Isisen bigarren kakalardoa aurkitzen. Isisen bigarren kakalardoa? Irakaslea aurkitu nahi zenuela uste genuen. Bai, horixe, baina zoritxarrez hori guztiz ezinezkoa izango da. Amonraren madarikazioa jausi baitzen haren gainera. <laughs> Amonraren madarikazioa? Azalduko diguzu zehatz mehatz nola desagertu zen? Hara, ez dakit ziur, neure ondoan zegoen eta bapatean ez zegoen. Ikusten? Madarikazioa egia da. Bai, egiazko iruzurra. Ongi erakutsi non ikusi zenuen azkeneko aldiz eta handik hasiko gara. Jakina, zuen baimenaz basamortura bidaiatzeko prestatzera noa, eta arren ez ukitu gela honetako ezer. Gauza hauetako batzuk madarikatuta daude. Nora joan da? Ez al da maitagarria, hain isila eta misteriotsua. Pertsona ikasi batek nola sinets lezake madarikazioetan? Bai, armairu zahar hau irekitzeagatik ez beharren bat gertatuko delakoan, ala? Trapuzar beltz batzuk, baina ez daude. Clover, hori ez da armairua. Eta horiek ez dira trapuak. Saguzarrak! Goazen azkar hemendik! Eguerdiko 12:10, Egiptoko basamortua. Sentitzen dut saguzarrena, Clover, baina madarikazioak serioago hartzen ikasiko zenuen agian. Bai, madarikatuta nago. Nola ez? Eta zenbat iraun ohi duten madarikazioek, Ian? Madarikazioaren arabera, batzuk egun bat soilik, beste batzuk betiko. Kakalardoa zergatik dago madarikatuta? Gaizkileen eskuetan ez jausteko. Hara, kakalardo biak Isisen tenpluan beren lekuan jartzen dituenak, beti-betiko bizitza eta ahalmena lortuko ditu. Hala, hortaz bigarren kakalardoak ez du esku okerretan erori behar inolaz ere. Bai, betiko bizitza eta ahalmena, noski. Hor dago. Lotu segurtasun uhala, bidatik irtetera goaz. Hemen ezkutatu zen irakaslea. Ah, Sami, baduzu azalpenen bat, ez da? Jerryren liburuan dio, hilobi hauetako asko tranpa ezkutuz beteta daudela. Ia, baina hemen ez dut ezer ikusten. Ez dauka zentzurik. Nonbait egon behar du aztarnaren bat edo zerbait. Ez gara leku egokian begiratzen ari. Oh! Oh, Clover! Oi! Bikain, Clover, lehen aztarna aurkitu duzu. Eta hau, bigarrena izan liteke. Mahukatako bat Oxfordeko zigiluarekin, Ianena izango da. Ez ba, inoiz ez naiz egon tunel honetan. Elliot maisuarena orduan. Hona behera erori zen agian. Eta horrela desagertu zen beraz. Horra azalpena. Banekien ez zeukala zerikusirik madarikazioekin. Aizu, Clover, eta azalduko diguzu zergatik higitzen den lurra zure oinen azpian? Erraza, suge habia baten gainean nago. Ah! Ai, ene sugea! Baliteke madarikazioekin zerikusia izatea! Arratsaldeko 1:10, ilargiaren tenplua. Talismanean dioenez, hemen dago bigarren kakalardoa, ilargiaren tenpluko hondakinetan. Bazeukan apur bat zehatzagoa izaterik horrek ere. Oso luze joko digu hau dena zulatzeak. Turbopala 2-0rekin ez. Clover, ziur badakizula hori erabiltzen? Zer jakin behar da? Pala bat da eta sakagailua dauka. Oh, ah, ah, ezin diot eutsi! Ah, ah! Zakarralakoa! Agur, turbopala 2-0. 3-0a hobea izango da agian. Zer egin behar dugu orain? Behar bada harrizko kutxa horretako idazkiak lagunduko digu. Irakasleak galdu zen hilobiko kutxaren berdina da. Hara! Bigarren kakalardoa! Urkila mundiala, ez da hala neskak? Madarikazioa! Clover, kontuz! Tunel honek haran osoa zeharkatzen du, antza. Ah? Alice eta Ian ez daude. Orain irakasleaz gain, haiek biak aurkitu behar. Ez al da bitxia Elliot irakaslea hilobian desagertu izatea eta Ian ez? Eta maukatakoa aurkitzean esan du ez zela inoiz han egon. Baina zergatik gezurretan? Ez dakit, baina Jerryri deituko diot Ian misteriotsuaz informazioa eskatzeko. Kaixo, Jerry Boopeko egoitzan. Tearen ordua da, beraz utzi mezua. Agur. Ingelesak xelebreak dira horratik. Jerry, Iani buruzko informazioa nahi dugu. Beste burutapenik? Tunela norantz doan begiratuko dugu? Bai, nahiago nuke dendaguneren bila hastea, baina tira. Ah, kakazarra! Modako botak ez dira basamorturako. Eko on zaude. Gure madarikazio misteriotsuak koipe beharra du, antza? Zer da traste hori? Ez dakit. Ah! Ene, ez izari janari bihurtzear nago! Ezin diogu ihes egin, salta barrura! Zen, goazen! Kale edo bale! Ua, ah! Oh! Norbait oso lanpetuta ibili da zaharkinak lapurtzen. Ze moduz doa lana, neskak? Itzel, baina Ales eta Ian galdu ditugu eta ni madarikatuta nago ofizialki. Oh, arrano pola. Ongi, Ianen txostena aurrean daukat, ikus dezagun. Ez dator gauza handirik. Izugarri handinahia da, eta Elliot irakaslea ordezteko zerrendan dago. Irakaslea ordezteko zerrendan beraz? Mila esker, Jerry. Clover, zu ere gauza bera pentsatzen? Bai, traste honetatik irten ezean, hezetasunak laster ile guztiak izkurtuko digu. Ez, Ianek irakaslea bahitu du haren lana lortzeko. Orain garbi dago guztia. Ederki, Sam, baina orduan erantzun honi. Ianek zergatik lotu du bere burua? Ian? Ales? Ez dut ulertzen. Ah, hortaz irakaslea Ianek bahitu ez badu, nork orduan? Ea asmatzen duzuen andereñook. Elliot maisua! Oh! Arratsaldeko 2:13, Area Harrobia. Hobe duzu zure asmo txoroa ahaztu, jauna. Bide batez, zein da zure asmo txoroa? Behin bi kakalardo hauek Isisen tenpluko hirugarrenarekin batu ondoren, betiko bizitza eta ahalmena eskuratuko ditut. Beste galderarik, tuntuna? Primeran, beste pilau bat handinahikeriekin. Lanaren gaitzak dira nonbait. Orain agur esan behar dizuet, baina ez kezkatu. Egunen batean arkeologoren batek aurkituko zaituzte. Barka zutaz susmatu izana, Ian. Lasai, ongi da. Utzi kontu horiek, Sam, eta esan plan bat duzula, mesedez. Oh, pentsatzen nabil. Ah, mugitu eskua, Clover. Mandiren harri horren dirdirak aurpegia urtuko dit. Hori da, Ales. Hori da plana? Nire aurpegia urtzea? Ez, atera laser ezpainetakoa eta zuzendu harea datorren zulorantz. Ongi. Bai! Ez al du aski bero egiten jada? Pitxin bat gehiago. Aha! Lortu dugu! Orain Isisen tenplura irakasleak geldiaraztera. Entzun, ibilgailuan oinez baino erosoago. Ah, ongi, nola jartzen da martxan metalezko mamorro erraldoi hau? Begira, haraneko hondakin guztien zerrenda dago kuadrantean. Aupa! Beraz, Isisen tenplua aukeratu eta pilotu automatikoa sakatu. Ah! Arratsaldeko 2:45, Isisen tenplua. Ah, puzlearen azken zatia. Bizkor, bizkor, ez naiz betikota, oraindik behintzat. Ah! Bai, bai, badabil, garaiezina izango naiz. Akabo eskolak ematea edo ikaslan ziztrinei nota jartzea. Ze arraio! Bidaliko al dugu eskolara gure irakasletxoa? Hori ez da gozoa izan. Eta orain zer, eh? Sarkofagoko kakalardoak atera eta banandu behar dituzue, ahalmena ezabatzeko. Konforme. Ales, erakutsi gimnasioan ikasitakoa. Ia! Bapo! Ez dut ulertzen. Eliotek distiratsu jarraitzen du. Banandu egin behar dituzu, Clover. Itsasgarriaz lotu ditu, ala zer? Neskak gogaikarriak zarete. Hilobiko zerbitzariok eragin anabasa eta hondamena, lotatik esna eta defenda zuen jauna! Oh. Hara, Sam, ez dakit zer den beldurgarriagoa, errimak ala momiak. Momiak beldurgarriagoak. Etorri, Ales, atzera erakin behar diegu. Justu entzun nahi nuena esan duzu. Ezingo gara korapilotik irten. Hori da koska. Ze koska? Momia hauek korapilo sendoagoa behar dute. Goazen gora hemendik! Hori bai korapiloa. Zer? Kaixo adiskidea! Ah! Portatu zara. Aske zaude, laguna. Begira, Sam! Elliot ihesi doa! Ez izan presarik, jauna. Ah, ah, ai. Hori da ta, Sam. Lan bikaina andereñook. Ez dugu astirik, Jerry. Karitate dantzaldira joan behar dugu Mandiri eraztuna itzultzeko. Lehen esatekotan egon naiz. Inoiz ikusi dudan sasi errubirik finena da. Faltsua dela esan nahi duzu? Gaueko 8ak, Beverly Hillseko institutua. Noiz atera behar du Mandy? Nirekin dantza egiteko eskatu behar dio. Ez dut ulertzen. Ez diezu esan Mandyren eraztuna faltsua dela. Tira, ez zait jokaera eskuzabala iruditu. Harro gaude zutaz, Clover. Aizue, pontxo honek itxura aparta dauka. Mandy! Faltsua da! Oker bat egon da! Mandy ez da aurtengo gaztetxo eskuzabalena. Saria txapeldun ordearentzat da, Arnoldentzat. Bere lizun eta onddo bilduma bitxia oparitu baitu. Zer? Ez da bidezkoa! Saria niretzat zela esan zenuen! Pozik, Clover? Txoratzen!